Gabon, txapeldun, zer modu zaude? Mikel, ondo zeu? Lehenengo aldia Markinara etortzen naizela. Hau zurea da, Bai. zuzeramengo nagusia. Bai. Itxe ingo dio pixka bat, Venga. etorri honea. Bueno, Iker, erraze taberna polilla, Bueno, kostada. 2019 hasi, pandemixik harrapau, eta bete-betin. Eta zer moduz orain, gustora zaude? Ondo, gustora gabiz, bai. Zer eskaintzen duzue mugarri? Bueno, egunez pintxuk eta hori, da gero afari ordutan hamburguesak, alitak, patatak, nuggetsak, pixat barra zinio asuntora gehitxua. Zer da jendek gehien askatzen duena? Hamburguesi. Ze sekretu dakab hamburguesa? Bueno, produktu, etxeko kelie, geure gana hue daukau, Aiba. eta bai. Zer motako hamburguesa horiek? Bai, unda 80 gramo kela sartotzauz, hamburguesiai. Eta txikiak edo egiten dituzue? Pintxo modun etxeuz, ordaz hamburguesa txikixek, eta gaur hamburguesa pintxorako txiki bat preparaukeu. Haragia bertako kelana, Hori da. hemengo baserri zuena, bai ala bai hona izan behar du. Vale. Non dago sukaldea? Probatuko dio, jango Goizan, gaituk. venga. Iker, Goizan. iez nagusia, hortik. Hemen ditugu osagaiak. Bai, Hiru ginarra, bai, gazta, ogila bai, eta hamburguesa zoragarri horiek. txalano kelie, bai. Lehenengo pixkat tostau ingeu ogixe, gero gogortxua geratu deixen. Bai. Iker, euskaldunei gustatzen atzaigu pikante puntu hori. bai. Bai, Bai, erabiltzen da, bai. Burrito batzupe bai etxeguz, Bai. boloñesa, okela boloñesa bategaz, pikanti eta pikante bakugoe, eta bastante geisha eskatzen da. Baita ere. pikante bai. Zenbat denbora uzten duko hamburguesa? Minitxu terdiaz, sobera. Hau etxean bezala. Zeu jango zu gero, así que... Iepa! Bueno, vale. Ikaguen, badakau, pikantito, Iker? Maionesa? maionesi, bai. Osongi. Hau erabiltzeu, pikanti dela diferentzizetako. Bai ala ekizu zer esaten ari den hori, oan hamburguesa hori. Kolpe. Kolpe. Ez dut irie, mango. Ez haunetzako duk, Iker. Hau alungo xo, zeok. Iker, placer bat izan da, benetan. Bale. Hor jende entzuten dut mordoska gazteak helduak denetatik, Zoze probatu dezatela. Degustazio bat. Emon. Iker, ongi segi. Bardin. Artista, aio, gero arte. Venga, bai. Erkia izea patata tortilla jaten, Gaur tokatu da degustazion. Hamburguesa txikiak. Zer dakazu, azterketa? Ingelesa! I speak English a lot. Expresiva, limpiar los sentimientos pensativos. Ok, zuek indarratzeko, azterketak dituzue, badakit. Ok, begira, gaur suerte izan duzutani degustazio egiten ari naiz. Mini burger, bertako haragilarekin. Askotan etortzen alzate honea? Egunero. Eta zeiten zu pintxon bat, kafe bat, zerbait hartu? Ez ni edo, bai. Bai, eta pintxotxo bat, hau da marabila, Eta honek indarra ematen du bertako kela delako. Probatu bat. Zerrena dakak azterketa? Gero daukau, gaztelania. Gaztelania. A funciones del lenguaje. Hau nahiko rollo da, ezta? Bai, aprobatuko duzue? Espero. I were you, I will you on diet. Horrek zan edo, kalo, dieta egin mar dela ongi egoteko. Zerrena dakazu azterketa? Ingles. Ingelesa nahiko erraxa da, ezta? Ona alda irakaslea. Bai, nahi alduzue indar hartzeko pixka bat probatu. Hemengo mini hamburguesak dira, oso goxuak dira, eta zuen iritzia jakin nahi dut. Venga, pikantito toke badaka, baina oso gutxi. Nik bitarten jarraituko dut ingelesa ikasten. Kriston suerte dakazu, ni etorri naiz gaur honea. Should leave us, osongi. Bertako kelakin egina dago, Oso ona. Oso ona. Etxean egiten aldituz horrelakoak. Bai, nipe bai. Eta hona azterketa txiki bat egingo dugu. Zer esan nahi du? Pick up. Desde Córdoba a Sevilla. Recoger. Bai, jaso, recoger, oso ongi. Ezin du probatzen ari da, hamburguesa eta gero azterketa daka de English, Patriziarekin. Patricia, no problem to the English. To approbation, very good. Bai, lasai. Venga, hello. Usta nire mobilen. Oso ongi. Very good. Sorte hon ingelesan, Eskerrik asko, aio. Degustazio egin eta bezeroen on iritzia jasota ondoren, mugarrik lortu du nire kalitatezko sei.